nola kostienteak geran, azken batean Gabonetako aldi honetan, edo aldi honek, nolabait egokia dela, ikusita zenbat jende hurbiltzen den gure gune merkatari gunetara, edo gune komertzialetara, erosketak itera, eta beraz, kostienteak garenez, nolabait garai hauek egokia direla ere, lapurketak eta hurtoak egiteko, udaltzaingoen aldetik jarri dugu martxan dispositibo berezi bat. Dispositibo honen arrazoia baita ere zera finkatzen dut alde batetik lehen esandakoan eta bestaldetik aurreko urtean ere dispositibo berezi bat jarri genuen martxan eta emaitzak oso onak izan ziren, zuzen ere bai salaketen aldetik eta bai delituen aldetik jeitsiera esanguratsu bat nabarmendu genuen, ehuneko 13,4 batean kokatuta, eta bestaldetik ere merkatariek oso iritzi ona, nolabait edo balorazio ona egin zuten dispositibo berezi honetaz, eta beraz aurten ere martxan jarriko dugu dispositibo berezi bat. Zertan datzan dispositibo nolabait gune merkatal gune hauetan zaintza indartu egingo dugu. Bereziki zehaztu egin ditugun gune berezietan, hain zuzen ere lehenengo momentu batean supermerkatuetan, lurrindegietan, bitxi dendetan, zapata dendetan eta opari dendetan kontutan hartu zeintzu diren azken batean merkatarien ordutegiak, eta bestaldetik ere zaintza berezi bat jarriko dira metroko sarbideetan, kontutan harturik nolabait zenbat jende pasatzen den metrotik noski. Bestaldetik ere kalean saltzeko jarduera kontrolatzeko ere neurri berezia jarriko ditugu martxan, hain zuzen ere nolabait jarduera hau egiten den lekutan, bereziki Algortako geltokiaren plazan, Salzibide etorbidea eta Telletzartean dagoen kale txikian, Aretako kale nagusiaren arkupetan eta Ausorretako geltokiko plazaren inguruetan, eta azken batean kaleko udaltzain talde gehiago jarriko dira bai Algortan, Aretako eta Erromoko herrialdeko kaletan. Eta gainera horiek edukiko dute auzozain eta jagoleen laguntza eta baita ere nolabait udaltzain motordedunen laguntza ere. Gainera nolabait honi buruz ere informazio zehatz bat bideratzeko nahian eta batez ere protokolo batzuk ezagutarazteko nahian, esku edo liburuzka berezi edo esku horri batzuk banandu egingo ditugu merkatari guztien artean, batez jakiteko zertan datzen dispositibo berezi hau eta nola kontaktuan jarri udaltzaingoarekin eta bar. Azken batean, dispositibo honen bitartez bidatzen duguna zera da, erosketak egiteko momentuan eta merkatariek bere lana egiteko momentuan nolabait segurtasun pertzepzio hori handitzea, gehitzea nolabait, eta noski segurtasun hori bermatzea hain zuzen ere delito infrakzio horik jeisteko helburu horrekin.